hitza ez da gramatika hutsa eta are gehiago euskaldunak izanik, ez hor badago historia oso bat eta egitura sozial eta egitura psikologiko oso bat norberak darabilen hitza eta hizkuntzaren atzean. Eta orduan abia puntuzat hartu nuen Frantz Fanonen figura, deskolonizazioaren garaiko pentsalaria, Antilletakoa, beltza, eta beltz izateari eta beltzek pairatzen zituzten arazo psikologikoei bera psikiatra izanik, klinikoki pixkat olako azalpen bat bilatu ziona edo marko berri bat jarri zuena, beltzaren konplejua, inferioridade konplejua zer den sozialki esplikatuz, eta ez biologikoki, zientifikoki, azalpen sozial bat bilatuz, jerarkia sozialen inguruan, eta orduan beltzan undagoen, zurian undagoen, bakoitzak ze arazo dituen, eta hori pixkat ekarriz gure hizkuntzaren, gure izatearen, gure euskaldunen planora.